Mitzen sukaldean gaude, pele-pelean, Mari Jose. Ederki asko, sukaldean aritzeko, ezta? Bai. Gaurko lehen da biziko platera zein izango da? Ensalada de bakalau. Hori da. Osagaiak izango eskizuet. Hemen letxo desberdinak, eskarola, loloa, aritzoztoak, azenarioa, tipulina, kuiatxoa, piper pikillo gorriak, otarranxkak, eta nola ez, bakailua. Prestazitzeko, Mari Jose? Bai. Bai, nondik ganaziko gea? Bale. Ba, mingu makaioa, lehengo martzen horizoa botakotzeko. Bai. Emigo lehengo makaioa me, Bai. doala apurken einken, eta de mientras egin guz langostinoak egozi, Uretan. uretan. Ura eta gaz pixkatekin? Gatza apurtxu bategaz, Vale. hemen gatza, botakotzeko batu be. Halan. Ez es lomo de bakalau, ekartu duzku Jon bakalau, Jon bakalau. bai, lemoandeko Eta bakalau zer du, abizena? Ez, lekuk esatetzeko Jon bakalau. Ah, hori izango da, bai. Claro. Ez que bestela kasulidade asko izango ditzake. Bai, pini. Ez, berateko dendie lemoan, Bai. pil-pil, deko izena, eta lemoan. berak egin deu, saltzen deu bakaio lan, Bai, tako handiak eta takoak, horrela. eta bai, eta filete Formatu duz- desberdinetan, bai, ezta? bai, eta gero berak prepareta be, bai. Pipilin eta zerin be, Ah, bale, bale. saltzen deuz. Bai, denda berdinen iten du saldu bakailua, Bai. eta gero nahi zanezkeo, Bai, prestatuta. prestatuta. Bizkaierara, alpilpil, hori Bai. da, ezta? Bai, Klur ranero ere, bai. Bizkaia klur ranero ere bai, egiten du. bai. Hemen egin izan Bueno, dugu. nire zu bajatzen gugutzeko Bai, putxu be. xobe, goxo. Bai, horran doala. Ze gero filetik atateko danak oso-osoan. Bai. Hola, estilo paporian bezala hola Bai, hori, frekitzen, hori. baina, Bai, vale. hola. Orduan zua, pixka jetxi dut. Bai, hori. Hori Hemendeku gure Bai. langostinoak egozteko. Eta onere Bai. ingutzeko binagreta bat. Vale. Ingutzeko Langostinoak ure irakiten dago momentuan sartuko ditugu, sartungo ezta? langostinoak eta egozten Vale. eminguz. Eta hemen gutzeko zebolleta Bai, eta... A ber, hori da. zerari inketzeko bakarrik Azalak azala. eman. Bai, zin, zapi bat hartuko dut. Bueno. Zapi bat ipikiniko izut hemen txen. Vale, Hori bai, da. ederto. Bueno, honegaz, izango da nikoa ensaladienteko batentzako. Bai. Eta orduan hau, holan, bueno, zu lagunduko Ni lagunduko dizut. Vale. Bai. Irakiten hasi da ura eta Vale. langostinoak otarranxkak sartuko Vale. ditugu uretan. Vale. Ha? Bale, hau Eta da nahi hau? txiki-txikin da nahi Bai. dituzu. Zati txiki-txikitan, nire kontu. Eta honek, eta hau, bola, Eta hor eta hau, txenzat. kienpula. Egozikus langostinoa, Bai. Orduan Jon bakalao saltzaile bialdu dizkozu gorantziak, ezta? bai, Hori da. Ondo. Gorantziak hemendikan. Hala. eta hau, holan txidoa lastiro einken, Bai. Hola, txiki-txiki egin daien nahi. bai, bai, Kuiatxoa txiki-txikin da. hori. Hori da. Listo, langostinoak egozten dekuz, Hori da. eta zanahorize, Zukatxe jatetxean hasi zinen, eskondu zinenean bai, zure zenarrarekin, ezta? Bai. Javiekin. bai, Hori da. Eta izatez nungoa zea, morgakoa baita ere? Morgakoa, bai. Ah, bertatik. Bai. Ondo. Bai. Gero gu baditugu morgako argazki zaharrak. bai, Urte asko duen etxia da, morga? Morga ez. Morga da herria eta katxi da jatetxia. bai. Eta ikusiko dituzue, gure programan zehar, hor argazkiak, behan familikoak, urte askoko jatetxia. Momentu honetan, 4., 5. generazioan zabiltzazte. Bai, laugarrena dela Laugarrena. pentsatzen dut. Hori da. Badia urtiak, Bueno, ez da gero inoki egiduko deuen, ze... Bueno, ez dakiu. Ez bueno, que zuk- gaztiek ez du gure hartu noloko Bueno, arazurik. zuk hiru seme alaba dituzu? Bai, deketa ziru. Deken eskie, ja deko ze umetxu bi, eta beste bi, 24 urte eta 19 urte. Meretze urte. Bai.
Hogeta laukoa enologoa deko ez du izta. Bai. Eta nola ondo ikenduzku fin de semanatan, apurtxu bet, Bihar danean gehien batzuek bai, hori, asteburutan egingo zuela gehiago. hori. Bai. Bai. Listo dekuz. Hola, xiren. Nik atako, zula zai. Vale. Botoneke, gutxi dut. Batzea, Listo, vinagretiri, linua ingotzeko. bai, Gatza. Vinagre de modena, apurtxu bet. apurtxo bat, bai. Eta hori joa beti deku ensaladantzako un poquito berezia, bai. Bai, fina goxua. Bai. Hau ekartu nuzku gernekeko batek Vino Elvira. Korantziak emendikan. Izena du? Letuz. Bai, Riojakoa da. Otarreskak zein berrituzu, zuritu? Oin zuritu, inguz, baina... Bai. Osoik zuritu, burua guztana lagata o nola? Guztena bakarrik. Guztana bakarrik, Bai. nahi egiteanik? Bai. Vale. Hori da, nik zurituko ditut bitartian. Bakailu entzala dau zer eukitzen duzu, urte guztian zehar? Bai. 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 Batzutan modu desberdinen egin da, o kasikan horrela, beti epelian, ez da? Ez, deku beste plater bat, makaioa zein txangurro con láminas de bacalao. Ah, bai. Eta oso ondorten dugu, bai, bai ensaladan, zin txangurroagaz. Eta inguz letxugek, Zukiru seme alaba eta Bai. gazteika, baina amona egin zaitu, ez da? bai, Hori da. Bai. Zure bilobak nola izan du? Inaut eta Mikele. Inaut dekoz 4 urte, eta Mikele 2. Kolantziak eman emendikan, Hombre, musetxo handi bana. Miratu, musu handi bat bilatu, Musu handi bana. Musu handi bana. Bai, amaz txikitsue dago apurtxue gizorik kalenturi gaz, eta, bueno, aber, Eta gorantziak bizkortuten bada. emendikan. Hori da, eta bitartien aprobetxatu, bilobak eta zemiak baliteke lanian egotea, eta ordu hontan guri ez ikustuko aukera izatea. Eta gogoratu, beste aukera badeula, nahieran, zuek nahi zuen orduan, berriz konektatu, interneten, eta guazitzen geha berriz zuei esplikatzen, dola zuen nahi zuen momentuan, ondo tortzen zazuen, unetxo batian. Orain, Bazkal ondoan, bakizu zaila da, danontzako aukera izatea ikusteko, baina nahi zuenean, badakizuen nahieran, txoriene programan. Ezta? Ederto. Ederto. A ver. Hau igual egingo amateu, eta beran dauen berotasunaz ja, gero Egingo da. desmigetako moduen egongo Hori da, da. baina tabatuta pixke. Bai, Vale. batuta. Bitarte honetan izan ezkio, letxua gozatuko deu, hori Bai. da, olioaz. Bai. Oneri behin gotzeko... Gaz Oneri bat, Bai, gatza fine eta benegarri botakotzeko za normala, normala, ez, bai, bai. hor. oina horizoa, bai, horizoa apurtxu bete... Olioa. Bueno, hau ebilken duelako ensalada espezialak egiteko. Bai, zuk ekarritakoa, zuk zure bai. ikutua eman, eta listo. Hori da. Ondo. Bueno, hau listo deko, gero Listo. makaioa dauenien, Nik uste ondo dago lau, ez da? emingu zerien, honegaz bekaz. A ber, zirbitzen. Ez que zati eder ekarri dezuta, Ja. ez da inarrexe egiten. Claro. Baina, Hole, zen igual bere berotasunien buelta eta buelta eman ezke ondo. Bai. Azken ikutori emitxen emango diogu. Ondo. Bai, bia, ezke, holan asko ez du zinken guk makaioa Bai, zostatzen, bai. gero paseu einken da. Hori da. Bigundu Ba, iruditzen zazunien atea, nik ez dakat Hori. arazoikan asko... tekstura gustatzen zaten. Hori. Bai. Ba, da plater bat ondo hortetzen duena, eta uden sobre todo. Bai.
Eta gero egitzen duzue, baitare, bakailo beste modu desberdinetan, bizkaierara, eta horrela bai, ez da? Bizkaina, pilpil, pilpilera eta guztietan. leku gero... Klurran ere bai? Ez, ibiltzen du, degustación de bacalao, Vale, con piperrada. con piperrada. Bai, horrein ketzuko Bai, piper saltzi gabe garbi atera, eta ego gainean piperrada Hori, pixkat. hori. Bueno, ya amatetak modu dekozue. Vale. Oin igual hau platertxo batera tarako, Bai. pake... Bai, olioa pixkat... hori, Hori da, bai. eskurri ditzako. Hori. Hola. Zati ederrak. Zertzen zen gero platerin gero letxugik hau beran... Bai, letxuak gero utsue- beria bada makinaiko, eta hoxen gainetik ipini, eta listo. Claro. Bakoitzak bere... Beran turkoak. Hori da, bai, bai, bai. bai. Hola. Hau Utzi. hemen. Eta oinen plate ben guzta? Bai, hemen langostino kotarraxikak utzi dizkizut zurituta, Bai. eta, bai. Hemen gudana hemen erdizen makaioa. Zati ederrakin. Horoxen. Hola. Kriston horreza, razilua, Bai, ez da. bai. Bai, bai, Gero bai, botakotzeko vinagreti, Zati txiki jakin, Bai. kuiatxoa, azenarioa eta tipulina. Txiki da, bira. Modenako espina. Bai, ze kalabazinek eta hori Bai, ematen dio kurjintetxo emotezo eta Bai, bai, bai. kubiertoak, bueno, eureka zengu, Bai, horrekin. letxu gini eskinetan. Bai, bakailua eta patziepena da, ezta? Hori da. Holaxe. Ba, hau Horrelako platera da bakailu mortozko- erreza inteko. Oso horreza. Bai. Bueno, gu Erreza bai, langostino bat zimiken du, baina langostino bare bebardin. Bai. Horremez terrazillo Claro. bakailu jarrita, baina, bueno, zurituta ditugu, eta horrek kolore biztozui, ematen Bai, dio vinagreti pe bai, ez da? platera. Bai, Eta hau amena. txengaine, motore. Oso bater dodoria, Hori, cosa? Eta hori ba, listo. Horixe bildu. Eta nik uste dut honek ez duela ezer gehiago behar. Ez zer ez giza. Hori xefaren azken ikutua eman eta berehala gatoz dastatzera. Bakailaoa oliba-oliotan frijitu eta laminatu. Ura eta gatzetan otarranxkak egozi eta zuritu. Azenarioa, tipulina eta kuiatxoarekin ospin olioa egin. Letxu desberdinak gozatu. Hau da, ensalada koloretsua. Bai, ez da? Bai, itxura oso honekoa. Bai, Bai. letxuk geurepe... Bai, letxuak ematen dio, eta baita ere egin Da dezun. vinagretiek. Vinagre eta kozpinoli horrek, txiki ebakita, badu bere grazia eta dana. Bagailua doa erra. Bueno, otarra eske gozi eske hori. Si aparatu indar. Jarri eske platerian ezin utzi, gastatu gabe. Ensalada, fina, koloretsua eta eharra, nola ez?